Zulotutako baloi bet, baloie da. Elbide bako karta bat, kartie da. Urrunetik botatako mosue, mosue da. Kaiolan dauen lehoie, lehoie ete bada. Zaleturik bako futbola, benetan futbola da. Samames, zeu barik, samames ete da. Ohorezko sake hau, zeu entzako da. Zeu egidan hori eskerrak emoteko. Eta ez dotxugo ongietorririk egingo. Izen be, ongietorrizek etxeko Jabiek emoten dabez. Eta hemen Jabiek, zeu ekzarie. Hauze dalako zeuen etxie. Eta honek kamisetak be, zeuenak die.